Eguerdion. Eguerdion Jainkoaren familia osatu nahirik, Arantzazura otoitzaldi honetara etorri zeraten guztioi ongi etorri paketsua. Baita Segura Irratiaren bidez egunero gurekin elkartzen zeraten guztioi ere ongi etorria. Gaur batez ere ongi etorri beroa eta bihotzekoa eman nahi diegu, Arrasateko eta Arrasate inguruko lagun eta fededun guztioi. Zuen eguna da gaurko eguna. Oinarrizkoa da hitza, hizkuntza, gizakiok elkarrekin harremanean jarriko bagera. Gehienetan keinu adierazgarri batek laguntzen dio gure hitzari. Begirada, besarkada edo keinu apalen batek. Gu nor geran gure hitzak agertzen du. Hitza da gure egiazko sentipenaren adierazle. Hitzak banatzen edo elkartzen gaitu. Lehen, orain eta aurrerakoan, oinarrizkoa izango da liturgiako hitza eta eragin ona izango badu, sakona eta garbia izan behar, zintzoa, zuzena eta egokia. Hitzarekin jakinarazten du Jainkoak bere berri ona, hitzarekin. Eta Jainkoaren hitza Jesus da. Bihotza Jesusen hitzari irekitzea eta anaien artean hitz eta egite egokiak erabiltzea dela fededunaren eginkizuna esango digu gaur Jainkoaren hitzak. Anai arreba egin gaitu Jainkoak eta anai artean maitasuna da agindu eta hitz zuzen bakarra. Ireki dezaiogun hitz horri geure bihotza. Zutik jarri eta hasi gaitezen kantuan. Agur Jainkoaren. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Arreba eta naiok, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok elkartea osatu eta jo dezagun usterik onenaz jaunaren errukitara, pekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, aparetazkeneko
erreinua palei ematen diezuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserrita, abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Baina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, beheden katuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita arguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zukentzen duzu mundoko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zuk salbatu gaituzu eta zeure seme alabatzat onartu. Begira onbera seme alaba ordeko egin gaituzun hoi, Kristogan sinisten dugunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoarekin elkarrizketan ikasten du profetak bere jakituria. Eta jainkoaren nahia hitzekin eta jokaerekin adierazten. Jainkoaren mandatari izatea da bere eginkizuna, esango digu Ezequiel profetak. En el diálogo con Dios aprende el verdadero profeta cuál es su misión. Escuchemos. Ezekielen profezia liburutik. Honela mintzo da jauna. Giza seme, Israelen herriaren begirale izendatu zaitut. Nik esandako entzutean,
ohartarazi egin behar diezu nire izenean. Gaiztoren bati hilko dela esaten badiot, eta zuk ez badiozu ohartarazten, bere jokabidea alda dezan, gaiztoa bere erruz hilko da, baina zuri eskatuko dizut haren heriotzaren kontua. Aitzitik, zuk ohartarazten badiozu gaiztoari, bere jokabidea alda dezan, eta hark ez badu aldatzen, gaiztoa bere erruz hilko da, baina zuk honek aterako duzu zure bizia. Jaunak esana, entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Denok berriz. Entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Zatozte giogun pozu jaunari, pozirrintzi salbatzen gaituen arkaitzari. Aurkezkak izkion eskerrak emanez, pozirrintzi eta kantu. Entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Zatozte gurtu dezagun auspezturik, belaunika gaitzezen egin gaituen jaunaren aurrera. Bera da gure jainkoa, eta guaren larreko herria, arkidatuko hartaldea. Entzun guztiok jaunaren hitza, ta ez gogortu zuen bihotza. Maitasuna izan behar lukete iturburu beste agindu guztiek. Maitasunetik sortzen ez badira, itxurakeri eta interes hutsa izan daitezke eta, esango die San Pablo erromatarrei. El amor al prójimo incluye todos los demás mandamientos. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, ez izan zorrik inorekin, elkar maitatzekoa baizik. Zeren lagunurkoa maite duenak betea baitu legea. Izan ere, harako ez egin adulteriorik, ez inor hil, ez ostu, ez gutiziatu, eta beste edozein agindu esaera honetan biltzen da. Maita ezazu lagunurkoa zeure burua bezala. Lagunurkoa maite duenak ez dio gaitzik egiten. Maite duenak beraz, erabat betetzen du legea. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Hutsegin duenarekin nola jokatu behar den erakutsi nahi digu gaur evangelioak. Lehenengo elkarrizketa, gero beste baten iritzia, eta azkenik
elkartearen aholkua. Elkartean onartu edo baztertu asmatzeko balio neurri batzuk ematen dizkigu Jesusek evangelioan. Erne jarri gaitezen Jesusen iritzia jasotzeko. Zutik jarri eta abestu dezagun aleluia. Denok aleluia. Zuetako bi elkartzen badira otoitzean, nire aitak entzungo die. Denok. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zure anaiak hutsegiten badizu, joan eta aitorrarazi ezaiozu zuen bion artean bakarka. Entzuten badizu, irabazi duzu zure anaia. Entzuten ez badizu, harritzatzu zeurekin beste bat edo bi. Bi edo hiru testiguren hitzak erabaki dezan gauza. Eta haiei entzuten ez badie, esan elkarteari. Eta elkarteari ere entzuten ez badio, arrotz eta zergalari bezala izan bedi zuretzat. Benetan diotsuet, zuek lurrean lotua, zeruetan ere lotua izango da. Eta zuek lurrean askatua, zeruetan ere askatua. Benetan diotsuet hau ere. Zuetako bik elkar hartzen badute lur honetan zerbait eskatzeko, emango die zeruetan dagoen nire aitak. Izan ere, bi edo hiru lagun nire izenean bildurik dauden batzarrean, han nago ni haien erdian. Gaunak esana,
Atzo bikario nagusia, hementxe ni nagoen tokian egon zan, eta Torronek zan zion homilia egiteko jendearen gandik gertu agoteko hitzaren liturgiaren tokixan, eta bada, haunditasun honetan distantziak haunditu egiten dira, baina ez da horrenik hemendik egingo dut, zuen baimenarekin, alde batetik gaur Arrasateko peregrinoak etorri dira, eta honea etortzen geranean Mondragotik 3 gauzak egitera gatoz. Bat da gure antzineko, gure arbasoak emandako hitza bete. Hitza hori gordeta dago, idatzita dago, torriko zirela, urtean behin, Ama Birjinaren ondora, eta orain fededun izan edo ez izan, arbasoekin lotura sentitzen degunok, haiek utzitako on guztia jaso dugu, mendez mende, haiek utzitako zorra ere, kitatzera etorri behar gera, eta guztoz gainera. Bigarrena, beti, Ama Birjinaren gana etorri. Ama Birjina saldu zanetik, 150 urte pasiak, eta mondragotarrak ere hortxe egon ziren, ez, kantak dion bezala, bidea eginez, eta amildegi honetan gertatutakoa onartuta, oinatiarrekin bat eginda aspaldiko gerrak ahaztuta, eta Ama Birjinaren magalean danok anai arreba sentitzera. Baina hirugarren gauza da, eta horregatik lekua hobea da, zuen gana, Frantziskotarren gana etortzea ere. Eta han jartzen banaiz, ez zaituztet ikusten nola bizkarra eman da, ezin zuei ere zuzendu. Eta zuek gu baino asko hobeto dakizute, baina galdera hortxe dago, Arantzazu zer? Arantzazu zelando, Arantzazu. Eta danok esaten dugu, Arantzazu jeisten ari da. Eta hori gezurra da. Ama Birjina azaldu zanean, itxasotik honea 700 metro bat zeren, eta leku berdinean dago, Arantzazu. Obra asko egin dira, eta mendea pasa dira, baina altura mantendu izan da. Jakina da, Arantzazuru behera doiala esaten degunean ez gabiltza horrekin. Baina oraintxe demostratuko dizuet, beste neurri bat, beste neurgailu batekin neurtzen diren gauzak, baita ere altura mantentzen ari dala. Lehen izandako hemen fraile kuadrillak, eta horien artean batzuk oso ospetsuak izan dira euskal gizartean, zer egin zuten? Zekiten guztian irakatsi ziguten, eta asko zekiten, eta hori egin dute. Eta zeukaten guztia zer egin zuten, eman, konpartitu, beste guztiarekin, eta izan ziren gizon osoak, maila horretan ere zer egin zuten, azaldu, gu denon aurrean. Hori lehenengoek, baina hemen orain zaudetenak ere berdin egiten dezuten, neurria bera da. Zeraten, daukazuten eta dakizuten guztia ematen dezute, testigua naiz. Eta maila bera da, lehen dana eman zuten, orain dana ematen ari zerate, eta geroan ere, indar gehiago dela gutxiagorekin, baina dana ematea. Hortan bai datza, Arantzazun fraide izatea, dakizun eta daukazun eta zeran guztia, Gipuzkoako Kristau elkarteari ematea. Eta zuen izatearen hortan, badu garrantzirik importanteena, segurazki, Frantziskotarrak zeratela. Gaurko evangelioak hoxe esan digu, anai arreba bezala bizi behar gerala. Esan digu, bata besteari atentzio euki behar degula. Gure mundu honetan eta gure gizarte honetan, niri pakean utz nazazu, da lelo handienetako bat. Zure arazorekin nire ganez etorri. Aparte, ez. Egon behar gera bata bestei begira. Eta begiratzen degunean pertsonak, gainean bereziki besteak begiratzen ditugunean, birtudeak ikusten ditugu, baina akatsak berehala, gureak ez, gure akatsak. Kosta egiten zaigu lan ondo hartzea ez, baina bestenak nabarmen. Evangelioak esan digu, gure arteko, kristauen arteko konfiantza, bata besteari ere akatsak esateko beharko lukela. Geizki hartu barik, eta gure bizitzak modu hobeago batean aurrera eraman ahal izateko. Eta Frantziskotarra nahi bat
olako esperimentu bada. Ez beti lortua. Fraile Frantziskotarra izatea ez bai da santu izatea, berez. Habitoa jantzi eta ja santua zera, ez. Eta ez sotanarik, eta ez apaizgintzaren sakramentu hartuta, eta ez ebe. Horrek ez gaitu santu bihurtzen, baina santuak izan gura digula, bai, adierazi, besteen aurrean eta gure baitan. Eta horregatik beharrezkoa da. Arantzazu bezala beste herrietan ere Gipuzkoan zaudetela, lehen ere Arrasaten urteetan egon zinaten, behar dugu anaia arrebak izateko ikasiko dugun erakutsiko diguten elkarteak. Eta hori ere zuen eginkizuna da, eta egin dezuten eta egiten dezuten neurrian eskertzekoa da. Munduan lehia da, eraginkorra handienetako balore bat. Bere neurrian behar dugu, bestela alpertu egiten gera. Eta lehian beti gure ahalmen guztiak ateratzeko bihurtzen gera. Baina lehia ezin da balore nagusia izan. Behar dugu honetxia, bata bestearekiko honetxiak izatea, eta bizitzan besotik helduta aurrera egin, gure akatsak ere zuzenduz bata besteen ondoan, maite geralako. Gaurko bigarren irakurgaiak ederra izan da, San Pabloren hitzak ez. Inori ez zor, maitasuna besterik ez. Hoxe, bizi dezagun ba elkarren arteko maitasunean. Eta gaur mondragotarrak hemen zeratela, arantzazun fraile hauek egin behar duten esperimentua eta erakutsi behar diguten anai arreba bezala bizitzea guri antokatzen zaigu. Apurtxo bat komplikatuago da, nahiz eta pertsonak berdinak era, goian, behian, apurtxo bat zailagoa da, zeren lehia da gure ikurra. Mondragoek gainean hartu du, bere gainean hori, gu oso lehiakorrak gera munduan, kooperatibak sekulako egin dabe anta hemen, eta bada, baina gero dano dakigu etxean, zenbat miseria dauzkagula, eta erakusten dugu munduan irudi bat, existitzen dana eta benetazkoa dana, baina ez osoa, egia da danok trapuzarrak aldala etxe barruan gordetzen ditugu, baina ezin dugu gaur hemen elizan gaudela eta kristau gerala eta halako evangelio entzun degula, ezin ditugu horiek ahaztu, azkenean ere trapuzar horiek perritu behar bai dira, garbitu behar dira, txukundu, eta gure arteko lehiak, aman komuneko lehiak bihurtu behar dira, eta ez inoren kontra, baizik eta denen alde, on egiten han eta hemen. Etxe bakoitzatik hasita, norbera bere buruaren gandik hasita, holaxe dugu aste hontako evangelio bota digun erronka, ia erronka hori hartzeko gai bihurtzen gera. Erronka hartzeko budu bat fede aitortu, hoxe egingo dugu gaurkoan, evangelioari baietz esanez. Sinisten alduzue Jainko Aita algustiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzuearen seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza, Jesukristo gure jaunaren aita gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesusek esan digu, bi edo hiru nire izenean elkartzen badira, eskatu ala emango die zeruko nire aitak.
Horregatik uste honez, maitasunez, egigun otoitz Eliz elkartearen eta gizartearen alde. Entzun jauna gure eskaria. Denok. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde. Elkarte bizitza eta elkartasun sena indartu eta bideratu ditzan, gauzak denen parte hartzeaz eginez. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Fededun guztien alde. Elkarri laguntzen eta bata bestea arduratzen ikas dezaten fede bera bizitutenez. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Pobreen alde. Gaur bereziki, Marrueko senetako eta zauritutakoen alde lurrikara delata. Sufritzen ari diren familien alde. Gure ekonomi garapenak ez ditzan pobreenak ahaztu eta bazterrera utzi. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, jainko aita maita dezagun eta otoitzarik eta sakondu gure bizitza adorez eta maitasunez betetzeko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Bakearen eta maitasunaren aita ona, emaguzu beharretik eskatu dizuguna, Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zure rukizko begiak arren itzulizkidazu. Negarrez dagon seme gaixoa, gozatutzen badakizu. Amazara da semen alde, zuk zer egingo ez duzu. Gure samina gozatutzeko, zaude Baiorarantzazu. Hortikan zaude Euskal Herriko, seme gaixoen begira. Gaur zure seme hoien kontrako, etxaiak ugari dira. Zuganagako zama maitea, zure mangu behar dira. Izure zazu zure indarra, Euskal bihurtzen erdira. Ondamendaren lainotan dago, beko munduari Mendi santuko eguzkitara,
da salbada izazu ama, zure arantzorren Ezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Gaiztoa goresteko eta gitzakiak salbatzeko. Hoi jainko, zuzaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta bakearen iturria. Egizu doain honen bidez, aitor dezagula eta goretsi zure handitasuna eta sakramentua ohartzeak sendo dezala gure arteko elkartasuna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituaren Ora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokidabai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nunai eta beti guk zuri eskerrak ematega, jauna eta guzti santu, jainko algustidun beti ereko horri. Zuk bakoitzari eta nori bere orduan ematen diozu dagokiona, eta zeure eliza miragarriro zaintzen duzu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu Espiritu Santuaren indarrez, elizari laguntzen. Uste ona beti zugan jarririk, estu aldian etengabe otoitz egin diezazu, eta pozaldian eskerrak eman Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru taldekin batera, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi argo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta
Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik aita, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzak. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna domeka ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta Eliz zerbitzari guztiekin batea. Era berean, izan gogoan aita pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iriz dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaintzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospeta aintza guztia, gizaldika gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatxiari jarraitu, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure naga, zerua bezala lurrean. Gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zure agos eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da, apostoluei, bakea usten dizuen ere bakea ematen.
Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren Emaiozue bakea elkar. Jagoikoaren bildosa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jagoikoaren bildosa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiozu Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak honen maira deitua. Eskerrak eman jaun honari, hain du handia bere betiko errukia. Kanta dezagun. Eskerrak eman jaun honari, hain du handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartsu, jangoikoaren beso azkarrak nau alzatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun honari, hain du handia bere betiko errukia. Eskerrak
Egin dezagun otoitz. Hitzaren eta sakramentuaren mahaian janaritzen eta bizi berritzen dituzu jauna zeure fededunak. Zure semearen doaina handiak balia dakizkigula, haren bizian beti parte izatea merezi dezagun. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Beti errespetagarria da lagun urkoa. Eta Jesusen izenean elkartean bildua dagoenean, Kristoren gorputza da. Eukaristia ospatzen dugunean betetzen da Jesusen hitza. 2 edo 3 nire izenean biltzen direnean, euren erdian nago ni. Sumatuko al genuen bere presentzia gaurko Eukaristia honetan. Beste bat arte eta nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu